gu euskara hitz eginean elkarrekin, baina hitz eginean ika. Eta ika hituak gaitza ziala, gu ez. Gu ez ginele hituak. Gu beti ikata, gu amak ezaten zen, gu ama hituaz ez dira zen, bakin ezka beti ikata ika jarreta. Eta ika, eta batera dezan, jolin ez, hoi, izan, una blasfemia ez dut duen bezala. Guri lehen ere, astokatzez ezan, ieiki astokatzez ezan. Euskazko hi hoi itxusi dela. Ikastolatik baztertu dizi. Zertako da itxusi. Yeah. Konfutsan txan hondu izan bat espada, i zu hobeto ikusten dut. I ja da aparat, kompainerismo moduan zer intimos, komo intimos, i. I. Gu giten dugu, konfiantza hondu izan dugu, gainetiko ez. Ez dut ziren izan miei, betik eta Zerbe, ba, alabi inkambi, alabi dut alabi eizu. Da izte, anai arrebope betiz higi, eta besti. Eta gehi, kostan beri, alaxe. Gure artian, ikaitea. Eta zuek itak ikaka konversazioa ditu jorba ezu, Bihar dezue, nire dade konbato, berdintzun bat. O, alkarrekin amaiketako indageo. Gara, zari, otzian ez. Eta, neskakin, por ejemplo, nik bine ez detin, aizan. Bine ez. Anai bisak egiteko nesu bat. Zu. Aurri bezu. Ez ez? Mutil bisak neki itxetzat eta neski egi ez. Eko zi, jeurak. Da lehen honi nesan uste neseatik ez duzta zuen ireako zi itxen. Bueno, bueno. Igual, no se peinen, ez zidi. I, amak ez, berba patzera zein, eh? Etxeko guztetan geuken egin, nebarra baken gion. Deurik etorte zein nebak eta itxen hobeti. Eurek kostun bizi ezien galdu. Bebeare guztako ez egun gure hori etxia. Deure beti itxian oitxaren. Nebarra bakein, ez da pari segatik. Da guk etxia ez egun gure. Aik nika eta ama atzeti demanda. Errespetuek ez gendukulako, ikaitien gendulako.